Lagunok, ongi etorri Txorienera, iritsi da, atzo horretu genuen bezala, zarata ataratzeko eguna. No, baina aitzakixak merezi dago, Osagaiak ikusitxa, zaratak. Zarata eta gero nahita nahi ez, hau jan ondoren, paseotxo bat eman beharra dago. Bai. Edo bi. Ero hiru. Bueno, brownie bat egin behar dugu, Antonio Batxur. Hau da, munduko gozogile onenaren titulua irabazi zuen, eta beraz, izatez Puerto Ricokoa, jatorriz arabiarrak gurasoak, eta ara emigratu zuten, eta, bueno, gozogintzan eminentzi bat mundu mailan, eta badauka olako brownie berezi bat, eta potentea. Bueno, 300 gramo azukre, 240 gramo gurina, intxaurrak 240, txokolate gehiago, azukre gehiago, gurin gehiago, esne gaina, kakaua. Bueno, noixia mein jateko, aproposa. Hau da, mokadutxo bat, olan, zerbait gure ahogo sabaia gozatzeko. Baina, gutxi, hori bai, brutala dago. Oso goxua. Bueno, pausu pila bat daude. Orduan jungunez, pixkanaka kontatzen, zer ingo duen, da ea olako labur batean sartzea lortzen dudan. Lehenbizi txokolatea urtzen jarriko dut. Behin urtuta gurina gehituko diogu eta urtu arte horri izango du. Bitartean, arrautzak azukrearekin arrotuko ditugu. Horri txokolate urtua, kakaoa, irina eta intxaurra gehituko dizkiogu eta labera sartuko dugu 20 minutuz 160 gradutara. Atera eta ostutzen utziko du. Karamelu bat ingo dugu, horretarako erabiliko duguna, glukosa, azukrea eta behin ilundu denean gurina gehitu, esne gaina kanelarekin infusionatuta. 110 gradu ateratakoan, osten utziko du. Moztuko dugu bitan gure browniea, geruza erdian jarriko du karamelu geruza bat, beste brownie erdia gainean, eta oskaian sartuko du gau osoa. Eta honek bainu bat eramango du, izango dela txokolate urtua, ekilore olioa, eta horri botako dizkio pekan intxaurrak eta txokolate malutak. Gure browniea moztu, hor bainatu, eta ero kakao hautz pixka batekin zerbitzatu. Nena izantu laburpenean. Nik uste du laburpen luzea geratu zaidala. Hau da, txuleta itezen nuenean moduan, txuleta holan biru folioko ateatzen zanean. Gero asmatu zituzten fotokopia hauek txikitzekoak eta horrekin askoa aurratu den. Txuleta? Txuleta fotokopia du. Ni txuleta? Txuleta kitzen zinetzu? Horratik zukaldari izan nintzen. Bai. Txuleta, bai. Hori izta inbierzu egumiek ikasi. Hori da, ikasi, txuletak ondo idazte txiki eta boligrafoetan bilduta. Bueno, venga, ez txokolatiak, ez gomendatu horre gauza. Batzuk, garai batean, gaurrengo horrek aurikular txikiekin, hemen grabatuta, eta... Hori teknika pila badauz eta teknologia pila badau da, jendiagia estitxu... Idatzi gure garaian hori... Boligrafotan hori, eta begia utzi da, hainbeste lan itxen zinun. Hemen idazten, gero ikasi itxen zinun. Bai, nik egia da gaur egun, edozer ikasteko idaztea, eta zuk esan duzu, askotan, txuleta idaztena izinen bitartean, ikasiten zenuen, eta egia da hori, azkeneko momentu hasitzen zenuenez, hor geratzen zen, eta ikasten zenuen. Bueno, hemen, Maria bainua, ura daukat barruan, bero-berua, eta hau urtzen. Eta horri botako dugu gero, 260 gramo gurina. Txokolate asko ez dauka, baina kakao hautza pila botako dugu. Eta egia esan ez da oso gozoa geratzen, gozoa geratzen da, baina ez da horrein gozoa postrea. Bere hortan, baina gero jarri diotasunez, txokolate gehiago mendik, txokolatea gero eramongo dago. Pila bat, baina bueno. Berez, bueno... Azukrea, arrautzak eta zarata iten hasikonez. Vale. Bueno, nik zarata hasi baino zuk zarata itxen hasi baino lehen kontaukotzuet. Brownia ingelesez, marroitxoa euskeraz, holan izango zen itzulita. Eta, bueno, izena hortik dator, azkenean, bizkotxo marroitxo bada, txokolateskua. Eta legabirik konturatzen basari ez dauka, naiz eta bizkotxo antzerako bat izan, hori, ez da asko igoten, geratzen da laua, geratzen da oso umela barrutik, krematxu bezala, ez da bizkotxo baten antzerakoa, testuria badauko oso berezixa, eta normalian hau, esatu batuetan eta zerbitzatzen da, kafetegixetan aukitzen dabe, guk hemen kruasanak eta napolitanak aukitzen ditugu, ez? Eta browniak, lauki txikixetan, eta orduan jendeak itxe ditu asko, hartu eta eskuakin jan. Baina gehiago hemen Euskal Herrixan begoten die, postre moduan, ez, lekuetan, jatetxietan eta orduan bai ataratzen dut zuela beti ez klasika handi bat, vainia izoskiakin eta holan txokolate saltza batekin gainetik edo azpitik. Holan zerbitzatzen da kasu gehienetan. Eta jatorrixa, 19. mendian, Bostoneko
olako sukaldaritza liburu baten. Ah, Holan eta nok zauen? idatzi zuen ero sukaldaritza liburu hori? Ba, edo ez? izena ez dakit, baina, bueno, ba, liburu baten zaura, 1887koa, eta, ba, bueno, azizan jendia probatzen da horrezkero, izan... Oso famatu. Gero batzuk teoriak eta bakizu beti dauzela, eta batzuk esaten da, batei astu jakon legamia, eta orduan brownie asmatu zauen, da gero horregatik idatzi zen liburua, ze arrakasta auki zauen bere txin da. Bai, Ez ez? dakigu, baina teoriak ez dauz. Bai. Zehatza holan uneko zeinan ez? Ez da. Egia da, ba hori, beti brownia patri izan duen ez? Neiko ezea da eta totxoa da. Osa, gaina hori, Bai. askotan saltzen da ikusten duzu, dendetan daukatela, holan, adreiuak izango hasien moduan, batak Bai. goraka jarrita, holan bestea, holan polita jarrita, eta gero dago, bestea zuria, ez? Da zuria guk hemen txorien, Txorien baina zuk genuena, egin eh? zenun, Ai. eta txuria eta brownia eta blondian arteko desberdintasuna, eta blondiak ez daukala txokolaterik. Ai. Hau da, ez da txokolate txuriakin eitzen dela, ze Ez. jende askok hori pentsatzen dau. Bestela izango zen, ba, brownia txokolate txuriakin. Blondi bebai, bueno, Debbie Harrisen taldea, Aha, zagutzen duzu. ez dut esantzen. Blondi bai, Zer da blondi? Blondi, brownie txuria? ez bai. blondi taldea, Ez, benetan. bez? Ez. Maria... Hori abestia bai. Hori, Hori, eta hori, Bai, aha, hori talde Blondie, bada. ah. Aha, bitxo. Bebai hau, raunia. Raunia, Raunia. gordinik. Hori da, brown ingelesez marroia, rau ingelesez, Bueno, Raul ez. Rau ingelesez, gordina. Bueno. Orduan gordinik itxen da, ba, ez da, arrautzik eta irinik eramaten, datiekin, txokolatiakin, holan estixakin, intxaurrekin da, holako pasta bai, nik gogor bat. aipatu nuen egin nahi nuela, baina, bueno, mehatxo jarri nituen gero, eta... Raunia? Ez, brokoulia. Brokoulia dago, eta brokoliarekin Brokoulia. egiten da brownia. Benetan, brokoulia dago, eta dago soa. Baina goxua ez. Bai, benetan, Ma proba duzu? Probaudo. Ah, bai. Eskatu zian, a ber, lagun batek eskatu zian, eta bera, barazki jalea da, eta ez da izan, eta nahi zuela olako zerbait ezberdina. Gauza, naiz eta barazki jalia izan, hau, jateko aukeria badauka, Bai, baina nahi zuen zerbait berezi ez da izan, eta esan zen, bitu, a ber, horra aurkitzen duzun, da aurkitu nuen reseta bat, gozogile famatu batena gainera, hau ere, munduko txapelduna izan zana, eta da, brokoulia. Ez que izena be polita, bueno, a ber, polita, Polita. izena brokoulia, gero, eta emaitza, a ber, liburu batean dago, hori errezeta hori, liburu batean argitaratu badute, zuk ez duzu argitaratzen liburu batean zerbait dala holan pixkat, ez? Ez pala oso goxua. Bueno, ez dakit, gaur egun liburuak argitatzen dien hau, Ni Baina, hemen bueno, intxaurren zuk hau, orain- mosten denbora iteko salata egiten azteko, Patria? bale, bai, Osea, zuk... hasi bat nazen hasiko naz. Hola, daukotzunean gogua, brokoulia itxeko, ekarri, eta probauko. Vale. Azkenean, ba, bueno, esperimentua egingo, eta zuei kontaukotzu dugu zelan dagoen. Brokoliak indakoa. Nik beste bat ezagutzen dut, brownie mexikarra. Ah, eta zein Eta brownie mexikarra, bueno, Mexikon itzen daulan brownie berezi bat kanelakin, Bai? eta gero itzen da, bai, kanelai holan, oza, kanelai browniai gainetik, jartan jako holan txilea. Txilea edo aji eskata, pipermina, pipermin bat, hau da, txokolatea, baina pikantea. Ah, Orduan hori bebai badau. Eta gero, beste badau, Venezuelan itzen jakona, da, brownia alkandorakin. Hala, negroen kamisa deitzen jakin. Eurek negroen kamisa, hau izango zen brownia alkandora batekin, eta brownia azkenean marroi kolorekoa da. Orduan, eurak itxin dutzina da gero, txokolate txuri krema batekin estali, eta orduan da, ba, alkondari zuri bat, aukiko basaben moruen gainetik. gurea izango da marroia, eta gero txaketa beltza jarri behar dio. Bueno, orduan brownie. Brownie black. Brownie Black brownie. Hori da. Gustoso, hori, black idatzi nuen egun baten txuleta batean, da buruan geratu zitzaidan. Beltza dala. Bai, zera. Guretzako garaietan, Patri, inglesa kosta egiten za. Bai, zuk Niri inglesa oso gaizki. Ikastolan o frantzesa? Nik ikastolan, inglesa zinitzen, da ero hosteleitz eskolan, Frantzesa. frantzesa. Orduan hor, eskema guztiak apurtu zizkiaten. Gaina gu, ikastolan, 6. mailan azten ginen. 6. mailan zenbat urte ikusuz? 10 erolako batekin, ez? 11-12. Eta berandu. Orduan, bueno, gero hori baina Juan Sara kaskazurra hartzen, gogorra, Juan Sara hartzen. bueno, gutxi gora era. Bueno, ba, txokolatea, ja, erdi urtuta zeuela, gurina gehitu diot, bueno, ez nabi horren beste zatataten, ez? Ez. Ondo, ez, Jon? Hola, Bai. aguantatzen da, ez?
Bueno, oiniko duguna da, hoxe, nahi duguna da, arrautza hauek zuritzea, esaten dana gozogintza munduan, eta da, bere volumena, biderkatu ingo dute. Eta gero honi gehituko diogu, hemen daukagun, txokolate, eta gurin urtu hau, kakaoa eta irina. Eta noski, intxaurrak, kasuntan intxaurra bakarrik, ze badaude horrezetatzuk ez, Patri, txokolate maluta zuria sartzen dizkiotela, galleta musketak... Pistatxuak, ez dakit, ze hone galleta beltzak, bai, beltzak eta krema txurixa daukenak barrutik. Gaur egun, browniak, bueno, pila bat dauz. Nik bat badaukat ikusi da, hori, prestatzeko gogoa daukat, da cheesecake brownia. Orduan die, bi geruza, eta lehena da, gaztatarta bat, zuk laban sartzen dozu eta dana, gero hortik ataratzen dozu, eta itxe dozu brownie bat. Eta horrei beste egozketa bat emote dutzazu. Black and white, da. Bai, eta orduan bi geruza da, eta da, gaztatarta oinarrian, hau da, galleta, gaztatarta eta brownia. Irura batera. Hori, goxua egon bi. Hor, esaten duen nire lagun batek, zer atera alda gaizki? Zer ez? Eta, bueno, esan dugu brownia, kanelakin, txokolate txuriakin, aurraunia, baina Antonio Batxurrena, hau da, gaur egingo duguna, horrek berezitasuna daukana da kanelasko karamelu bat gainetik, ez? Bai, eta guk hobetu indu bere errezeta. Bai, aldatu inozu gainera? Ez, hobetu. Zeba? Ekarri dut munduko agian, munduko kanela oberena dala lortu din, ere daukat kanela lan trafikante bat, lagun bat. Nondik ekarri dutzu? Nondik ekarri dutzu? Hau da? Bai, usaindu, baina ezen nun usaintzen hemendik? Joe. Aida, dauka azido puntutxo bat olan beba, ikusgarria. Eta bitu, adar puskela txikia diren, Amazoniako hori, kanela daukau, tengo gulako karamelu bat. Ekuadorreko Amazonatik baina. Ai, hori da. Hori zehaztu itxen dago hemen, holan komunitate desberdinetik, hartzen da bertik? Bai. Bitu. Oso ona. Txorienen guk erailtzen du onenetik onena. Oten indotzut, zemazien iru. Bueno, bai, lasai, gero kanela zaporia izatea nahikoa da. Ba, hau da, bueno, Antonio, bera Puerto Ricokoa da. Ai. Eta, bueno, jatorriz, gurasoak arabiarrak. Eta ara joan ziren, eta orduan bere ama oso sukaldari hona, eta antza honi, koste izan, berak sukaldean nahi zuen sartu, eta amak ezion usten. Ez zotzala usten. Hau, oza... Herrialde hauetan oso bakizue dira, emakumea sukaldean, eta gizona ez. Bueno, gurasoak bixak egoten ziren sukaldean, eta bera, 13 urtekin sartu zen lehengo aldiz, euren gurasoen zaukien, hori jatetxiak eta gozogintzarako eta negozioak hori biltzen ziren, eta 13 urtekin sartu zen lehengo aldiz, eta hor, deskurritu zuen gustatan gakola pila bat gozogintza munduan. Eta gaina berak esaten dago, ontxe heldua dela, eta ontxe ja, badauzka berak Miami bost jatetxe, eta, bueno, bada hor, mundu maiako gozogillo. Hori da, eta erregia, eta esaten dago, bitxu, pasioa aukibiozu, ze, itzen dozulan, bestiok, jai daukien egunetan, lan ordu asko die, goix hitzartu bizara, beraz, pasioa daukatzu, edo bestela, ez dau, esebesek balixo. Beraz, bueno, hor daukau gure Antonio Batxur, bera, bueno, amakin edo eztabaida inzauenean da, hartu zauenean erabakia gozogia izateko, joan zan New Yorkera, eta han Pastries Art izeneko olako, gozogia izateko unibertsitate oso famatu baten egin zauen bere ikasketak hor burutu zitxun, eta gaur egun hori, Miami bost jatetxe, eta gero mundu osoan ziren emate ditxu masterclassak eta. Nik bera ezagutu nauen, zeni, bueno, nire daukat arpidetza, online eskola baten eskulinari, ezagutzen dozu? Ez. Eta holako online gozogintza, bueno, gozogintza eta sukaldaritza eskola bat. Eta itxe ditxu kurtso danak online, baina euska, Michelin izarreko sukaldarixak, bueno, erreferentziak beti, ez? Eta badau, Antonio Batxuran 3 kurtso desberdin dauz. Ematen ditu? Bai, hau da, bat dau, errexak, gaztatarta, brownia bertan, dauz desberdinak. Gero dau, goi mailako gozogintza, eta hortan badagoela, bueno, zientzia pila bat, igual, postre horan txikitxo bat eitxeko, behoz igual, 4 edo 5 edo 6 prestakuntza desberdin eta oso zaila diena. Berez... Hau izango da bere errezenetako bat, azkenean. Bai. Nik ikusi jote zarean daulan bere errezetak eta zuket esaten zuna. Da, nik azkenean esaten da, dira errezetak sukaldarientzako errezetak. Bai. Ja, nahi dut esan, behar duzu material berezi bat, osagaiak eta guk hemen, bueno, glukosa erabili behar du. Eta glukosa ez da zerbait
Ez da atzo erabili genuen gelatina bezala, ez? Ja, pixkat oikoagoa dela, ez? Glukosa bai da oso gozogintzako zerbait, izoskiak eta iteko erabiltzen asko jatetxetan da hori. Eta hori, interneten edo gozogintzako... Bai, hori lortzen da, baina hori, jentiak ez du erabiltzen normalean. Baina, egon zan garai bat, ba hori ez, menuak, goi mailako jatetxietan eta izaten zela oso landuak, baina gero postrietara heltzen zen, eta zien betiko klasikoak, ez? Gazta tarta, brownie bat, flan bat, budin bat, eta arrautzesnia, ez? Eta orduan gaur egun, bai da bilela, hori badabelarako tendentzia bat, eta sorionez gertatzen den gauza bat, dala gozogile oso onak jartzia jatetxietan, eta horan, menu gazia bukatzen dozunean, goi mailako menuak jarraitzen dut, azkenean dauzkozu, kalitatezko postreak. Postrera, zuk esan zen duna, hori ezagutu zenun neska hori? Hori, ez, azkenean dauzkozu. Bere lana da hori, jartzea, bereziduen mailako gozoak itea jatetxe, ez? Bai, eta amaiera gon bat aukitzea, azkenean menuan maila ezin da jaitsi, ez? Osa, menu bat aukitzen duzu, innovazio pila batekin, eta postrian bebai horren sensazio aukitzen. Hombre, eta hemen esan duguna behin baino gehiagotan, postrea zerbait zoragarri izan barra, ze normalean postrera beteta iristen zara. Bai. Eta orduan... Ez danetara, Danetara ez. Ez danetara ez, ez dakit ezagutzen duzun Bartzelonan dau, leku bat deitzen dela Espai Sukra. Espai Sukra da azukrearen jatetxea. Eta bertan dau, Oriol Balaguer, bera izan zen, elbuiko gozogintzako sukaldaritza jefia. Eta han zabaldu zuen 2000 urtean olako jatetxe bat, eta dau, hango berezitasuna da, plater danak dira gozuak. 8 plater dauzka. Guk hori bakizu iten genuela. Ustela hitza ikasten ginenean, jun jatetxetara eta postreak eskatu bakarrik, denak. Dena postria? Goimaiako jatetxe batea, guri, eta hori, hartu, eta venga, dana postria bakarrik. Eta azteko seguro, zuen entzalatxo bat, oan sarreratxo bat, mesedez, gazta tarta da. Suflea lehenengo jango du, bigarren jango du musa, ez dakitzen, hirugarren hau, beratzen ziguten, merkiago bateatzen zen gaina, eta guztua gaina. Baina, eta, zan, gozogintza gustatzen zitzaigun, eta hori tengen duen. Bueno, naztu diogu kakaoa irina, gero hemen alaskarekin eman dioanez, horregatik ez dut bestela baetu, eta amizatu gero ondo etortzen da. Eta oin, intxaurrak, beldur gabe, hartuko dugu, hemen daukat, labeko erretilu bat, gurina emango diot beldur gabe, eta labea, 160 gradutara daukagu, 21 minutu, 18-20 minutu bitarte, kontuetan izan, ez da lehorra geratu behar da, eneko esea geratu behar da, bizkotxo bat, bizkotxoak akotza artean, eta ingo du nau, orduan. Oso no. Betiko klasikoa, gurina. Bueno, zuei, lotza emoten botzu horan jatetxe batera, juetie da bakarrik postiak eskatzera, Espai Sukren, 78 euron truk, 8 plater, lehengo 2 edo 3 izaten diolako pintxo gaziak, eta gero, 5 postre. Segundo. Orduan, dakotzu bat abestina atzien, da hori, azten zara, lehenak izaten dira putxo bat lehun hauak, igual zitrikuekin, albakakin, da holan jolasen izoskixekin, holan harina hauak, eta gero ja bukatzen dozu, txokolatiak, kremakin, da honek postriek izaten dienak, pura lodixauak. Hau bezala, legi. Bai, hori bezala. Hau gerri bueltan lotzen da, pegatzen du, eta, bueno, benetan, ja, nile negia esan kiloak errezaukentzen nituen oin ja gero, eta gehiago, eta gehiago esango nizuke oin, kendu bestitu da laiken, eta horrelako gauzak dira oso, pekatu arriskutsuak esan ezagun, orduan. Ondo zabaldu, ze gero kontuetan izan hau, daukat olako molde bat kristaleskoa, tengo duguna da, moztu, tamaina berean, kontuetan izan da, ero montatu behar dugula, erditi moztuko du, eta izango zen bizkotxua. Karamelua, bizkotxua. Orduan, hau, leuna, gutxi gara, brownia gaina ez da holan lisu-lisua geratzen, beti holan niko guen jainekoa da, ez? Hori da, menditsuak. Orduan, glukosa likidua, hori ez, erabiltzen da gozogintza profesionalerako batez be, eta horrek badaitzu abantaiak. Azukreakin alderatuta bada edulkoratzaile puntu bat badauka, gero kontserbagarria da, azukrea bezala. Azukrean kristalizazioa ekideten dau, horregatik zigorrek lehen esan dago, erabiltzen dela izoskixetarako, eta horretarako azkenean zuk ez duzu nahi azukriai, ez dakit. Bueno, alde batetik, kraskars ez itxia, baina izozkailuen saltzen dozunean, hori kristaltxuak eta ez sortzea. Krematxua hon behar da, izozkia. Bai, eta testurarako hobetzen dago ez, azkenean ezetasuna mantentzen da, orduan postriak onindako badinak karameluak, izozkixak, krematxuak,
ondo etorten den gauza bada. Eta lehen zigorrek eman dozta truko bat. Bai, glukosa. Beti, Join karamelo egin behar dugu. ez? Egingo duena da, karamelo hori kanela karameloa izango da. Orduan, lehenengo ze behar dugu? Esne gaina kanelarekin irekin aldi bat, eta hori utziko dugu hor pausatzen, eta kanela sapori hartzea. Eta hemen glukosa daukagu. Glukosa buruan jartzen dauz holan, ez da ikusten. Naiz eta likidoa, glukosa likidoan izena auki, likido denbora likidoa goten ez bana da. solan, ja, bukatu ez. Aitxo iten nahi nintzen, aitorrek aberren enfokatu. Gero gaina segitzuan itxasten da, beraz kontuz. Bai. Igual hori hau- aukiko zu hor. Hau esan, zer zan erabiltzen zuten honek igerik eta honek egiten zutenak uretan, Bai? hilean botaten ziren zerbait zala olako Gelatina? arrautza zuringoa, lehen garai batean arrautza zuringoak bai, initzen ziren, honek sinkronizatu egiten dutenak. Bai. Eta gaur beste zerbait da, baina da, olako gozogintzan erabiltzen den zerbait uste dela. Bueno, trukoa glukosa berez itxatzi egiten da eskuetan asko. Orduan, ni behar dana da, eskuak urarekin busti, eta oin bai, tak, Plastilina izango plastilina izango gazan moduan, askatu egiten da. Bestela, eskuetan oso itxaskorra Ontxe da. garbitxuko Garbitxu maritxo, bai. Eta desatze gina da. Orduan, Bai. bueno, beti, egune batean ero, gozogintza maila nahi baduzu pixkat gehiago sakondu, eta glukosa erabili behar baduzue, egin behar duzuena da hori, eskuak busti, eta listo. Eta hau izango da, karamelu bat ingo du. Karamelu egiteko glukosa hemen daukago, utziko irekitzen, eta azukria. Eta izango dalako karamelo marroi bat. Behin, hartzen duenean iluntzen hasten denean, gurina botako digu, eta ja hemen, irakiten daukagun kanela. Txuin, ez doztie pinganiotik Gelatina, ez? gelatina zela. Gelatina Bai, zela, bai. hori, jaten zabena honek hilien, ez? Igerik eta sinkronizatu egiten zaren neski. Eta horrekin, joten jordana Ulia pega egin da mantetzen, burua. tente. Itxura, enetan, farregarria ematen dute. Bai. Gaina, sudurrean jarrita hori oso glamurosa joten di, Holan, ibiltzen da ez da izan, da sudurrean hori jarrita. Ia, atzea, pea, izan. Baina, zelan irauten dute, nire miresmen guztia, Baizelako dantzak. eta ze koreografiak danak, 6 pertsonan urrazpien da denak Bingo. batera. Eta karamelo egiten da hemen, eta hola muizu, Alaskarekin hori gure Horazio Txazien handiak erakutsi zian, hemen koiara iketa ez da sartu behar inoz, bakarrik urtu, eta noizean behin hola mugitu, eta listo. Horazio, barkatu, nik... Niri barkatu zenik beti saltzoko jari eta azukria ondo atarteko. Nila espada dakina ikasu iten diot, eta zeatik Horaziok esan duela. Horrekin niretzako nahikoa da. Zer gehiago? Segi itxau, azuk esango zu. Ontxe menditik... Beti hemen da bainua, gero bustingo itxuna. Eta horrek eramango dena da ekilore olioa, Bai? pekan intxaurrak, erabilik genituela olako postera deinuen pekan intxaurrakin, ja txikituta dauzkanak, eta txokolate malutak. Txokolate malutak bukaeran gehituko izkiot behin, hau urtuta eta pixkat ostutzen daukagunean, zer bestela pek horrek malutak ere urtu ingo dira, eta nik nahi ditut gero koskaikean horrek ustea hor daudela. Orduan, hoxe, mentxe. Orduan, gozotatik pasako gara, mendira. Zure, holan, bi gauza terrenora, nire gustokoenak. jolas lekura. Bai, gustatzen gatzu gozuak, gustatzen gatzu mendixa, eta zuk mendixa gustatzen gatzu nontan, ezagutuko zu youtuber bat euskalduna, Basque Craft. Ez dut ezautzen. Ez dut ezautzen. Hau da, holan, youtuber friki bat, eta bera basuan da ibiltzen da, eta orduan kontatzea itxuelako superbibentzia trukuak. Kontako trukoren bat holan, ni bere kalanien sartu da nau da. Komodo jarriko, Bueno, ez pentsau, oreina bezalako animali barazki jali batek ez dutzula minik eingo. Hori Iruñan esango dutzu. Berrea danean. Hori, bereziki familia hartian badauz edo berrean, azkenean defendatuko die da zuratzetik jongo die. Nik pentsatut hori, bueno, zentzu duna dela. Hori, gaina kasuren batero Iruñan olako iriren baten gertatu da, izan da olako oreinekin eta hartu, eta daudenean pixkat astoratuta, eta hori askotan umekin ero badaude, baina umekin badaude mendian ikusten bat dituzu, ies iten dute normale. Baina daudenean harrak astoratuta, hor kontu zibide behar. Ba espada, bueno, ni distantzira, ba espada. Bueno, beste gomendio, bota. Beste gomendio bat ematen dago, edo mito faltsuak ditzotza berak. Mito faltsuak eta zaurietan ezin dela ipinolan zauri bat zabaltzen jatzunien jendeak alkola jartzen dago. Alkola bai, baina alkola ez pentsau edari alkohol duna. Hola, sartuzekela, ez dakit, bozka bat edo. Ze horrekin ingo da, alkola lurrundu ingo da,
Gero, azukreak eta horrek. azukreak, ingotza da mina saurixai, eta orduan, hori. Nik Saurixai, Nik olakotan hor polbora botatzen dut olan, gero zua ematen dira, eta listo. Olakotan hori, normalean. Hori ondo juten da. Ni mendiko... Polbora ez dut aurkitu imiar izaten dut, bueno. Bueno, hori, igual, hau zela da, glukosa likidoan webgune berdinean aldo zurortu da. Eta bixa batera zen. Ero jonei eskatuko diot, kartutxo batzuk ustutzeko eta arek emango. Gero esaten dau, Basscraftek, tximista bat bi aldiz toki berdinera joango ez dala, espentzau. Hori, no, eske Hau da, zuk ikusten bozu, hori tximista bat joten, ja hor botatu eta jakei jau ez da hor jai duziko. Baten bateko hori pentsauko dau, beraz, zuk ikusten bozu, guk hemen txorinetik hori izatotzu esetz, eta Basscraftek bai, hori izaten dau, korrikain beste aldera. Teorian, hombre, mugitzen doa, ekaitza mugitzen doa, eta aukera gehiago daude, ni ez da geldien ez geratzen inoz tximista da benean. Eta aukera zuaitz artean ez geratu behintzat. Hala ere, ez basaude zuaitz artean, bai, hor daude teoria pila bat. Geldi zutik ez da gizer, uskurtu eta nik hor bota izan dut, pulsometro bat holan hartu eta hori metaleko da, iepa! Karamelua hemen, bitu, egin da, aitor, sartu hor, oin gurina botako diogu, eta ingo duna hemen, tak, disolbatuko gurina, eta gero, botako diot esnea ja. Osondo. Hor 2018an anulatu izan, hau suspenditu izan 100.000. Eta izan zen, ni Iker karrerakin, elagunakin, junginen entrenamendu moduan, lasterketa ikusten, herni ingurura, gauian, eta Nikolako beldurrik ez du pasau sekula. Zeba? Tximistak ez, urrengoa. Bai. Oina esne gaina bota diot, eta hemen oine nastu alda, Baina bota eta bota, ingen duen, ez da, gau esen, gaueko, ez da, 12 ordu batak ero, eta hor jetxiera hori rekorre ingen duen horti tolosera gu. Aurrekua gu frontalakin juginen, baina ziztu bizbia. Eta hor zu, mendixetan eta ibilizarela, egin dotzu, akainak, garrapatak, hainka edo... Ez, niri, ez, eta lagun pila dauzkat, horrekin arazoa dauzkat, harrapatu izan dietela, baina niri, edo azkarre juten naiz, edo azala oso gogorra daukat. Eta honek esaten da bai, hau gogorra isa da. Eta ez niri ez dut izan. Eta arazo pila batekin dabil jendia. Bai. Eta hori segitxuan edo ahalik eta azkarren kendu inbiozu. Da orduan, Basscraftek beste gomendi bat ematen dau, azkenean ez dala edozin modutara kendu bier. Jende asko kitzen dagoena da R. Orduan, R ez da inbier, jakinda, pintza batzukin ataratzea da, honena, azkenean erretzen bozu, berak bai, itxen dutzu, barrura bota eraso hori. Burua, sartzen da barruan, eta hori infekzioa sartzen. Eta azkenean gaixotasuna, baina hor ere, teoria daude, hor, burua ataratzen zuen, nik, kaparrak, niri eneizken du, lagunei ez da, txakurrai bai, baina burua barruan geratzea badago, tira inda pintzakin, hor batzuk esate dute, olioarekin, arnazaik esazteko inguruan, eta hor bi hiru teoria ero badaude, kontu da, beti holan ibiltzen zatenean garo hartien erolan, ero segun ganau ebiltzen da lekuetan, gero behiratu zeituan, garrapata, zer juten da normalen, higia dauen tokietara, bai, gustatzen zaionan. Bero-bero egotea. Bai, bero-bero egotea, eta besapeetara eta juten da, eta hoiek behiratu olako tokitan egon bazara, eta sartu baino lehen bera burua eta zurgatzen hasi baino lehen, aldala kendu. 110 gradu hartzen dituenean, behitu, 110 gradu, karamelu hau, listo, oin ingo duena da, hau utzi behar dugu, pizka bat ostutzen, eta, labekuak oraindik 9 minutu behar ditu, orduan, labekua atera ostutzen danean, karamelua ere, hotza izango dugu, eta jarraituko dugu. Baino ondan ni sartuko nintzake, padre. Bai, ez da? Bueltan gara, brownia eginda, eta bera bakarrik horrela. Horrela dago, moduan. Jateko moduan dago. Puntatxua? Bai, puntatxua bai. Hemen mosten hasi naiz, molde honetan sartu behar dut. Hau, itzalduko dut jasua. Zelan dago, jateko moduan ja. Ontsa zari zatalatzen argazkia jaten nahuela? Klasiko handi bat. Eta hemen, gutxi horrela tamaina berdinean, hau da, holan, formia berdina mami jako, ez? Bai, azkenian, sartu behar dago. Zer dino labiak? Berotu dela gero zure hurrengo errezetarako? Bai. Oso ondo. Punta hauek ez bota. Hauek etxian eskertuko dizute. Baina hartuko dugu. Eskertuko zue, bai. Bai. Eta ingo duguna da.
aluminio papera ero plastikoa jartzea nahi eta nahi eskoa da, bestela hau ez duzu hemendik aterako, Gero atarateko askoz berrexago izango dela. Oin, geruza bat, karamelua. Ze ona. Ze ona. Hau. Eta krematxoa. Bueno, emongotzu beste gomendio bat azkena. Bai, bendixan gaur. Zentzuduna da, baina... Ez dakiz zerako ausarta zaren zu? Ni niko. Artz batek erasotzen basaitxu zein gozeinen? Kaskabela, jo. Plin. Bai, beldurra ematen die. Ez que lasterketa batean, Japonen izan genduen lasterketa bat, eta derrigorrezkoa esan nolako kaskabeltxoa honek dantzariak eramaten dutena, hori eramatea, eta antza hartzek entzuten dutenean hori, beldurra ematen die. Beldurra edo, bueno, ies itzen dago igual, Ies iten dabe, baina bestela hartz batekin, beste batekin banua, beste horrek baino korrika gehiago egin. Hori bakarri da nieten. Zuke bestea bultzatu eta korrika. Bai, hartu, eta hori bakarrik egin da. Horrela bestea jaten du. Harrapatuko zaitu hartzak. Eta burrukan, eta batzu esatu dute, hor, Kanadan lagun batea izan dutan, eta aniten dutena bizikleta ibiltzen ditu, eta bizikleta altzatu pixka eta beldurtzen dan, da hori, baina... Ja, ez dakit, honek Basscraftek, ez dakit, honek hartz batekin egin da, edo bakarrik gomendioa dan, holan, bueno, bera jotu jakona, erasotzen mara zaitxu, illa sausen itxura, esto zuela inbier. Hori ez da lan, ez hartz bat ikusita. Lasai, hilingo zaitxu. Talurrien etzaen, hombre, horrek zentzu asko ez dauka, ez? Batzuk beste batzuk korrika, eta honek esaten dau, hobe dauela, hartzai itxuraz badabe, aurre itxien. Nik entzun da horrek ez duela balio zertako. Aurreikia. Baina espada, sorionez hemen hartzik ez dauko. Zuei, pasatzen bagatzu eta bizirik atalaten basadi hortik, idatzi imeilu atxorein abildu baite puntu eusera, eta kontau zuen estrategia. Ni broni bat eskainiko nia. Broni bat eskainik, hartz horri, eta ez dago iningo arazoik. Eratuko da hau jaten, gozosalea dira hartzak. Hau zera, karamelua dana? Hori da karamelua. Orduan, oin, moztuko ditugu lan laukitan. Bai. Ez da brownie potente bat, Eitxan, laukiak, eta gero lauki bakoitza irukitan. Bai? Bai. Hau irukitan doa. Bitu. Nik egin behar dizut, Antoniona. Eta orduan da, hartu horrela, hemen, oin, txokolate maluta botako ditut hor, hau, benetan gerri bueltan itxatzi behar zaigu, Patri, eta oin plater bat atarako du, hemen, txokolate maluta bota ditu, hau da bainua. Eta oin, bere ezin behar duguna da... Holan, honetan ondo? Bueno, ez seguro, zo, hundi xaua? Baino gixau jarri oso. Hori bebai, holako, rejillak eta saltza dituztenak, rejillan jarri danak, eta gero txokolatia. Holan barruti. Hemen, alde baten txokolateik ez du izango. Horrela bestea sartuko dugu. Horrek ematen dago, honek, isoskixak eta izaten dira sandwichen eran. Horrek ematen dago, ez? Holan, zego xua. Hau mokadu txokua, ez da? Bai, esaten dana raziokua. Horrela, eta oin, kakao hautza botako diogu. Kakao hautza mikatza da, holan azukre puntu bat kenduko diogu, holan pixka bat. Eta, gutxi gora bera, hau izango zen, Antonio Batxurren brownia. Guazen lastatzera? Zure omenez. Jo, Antonio. Antonio. Ondo geratu zara honekin, Bai. Asaiatuko gara, oien, Labana behar da, Patri. Bai, behar da. Hau da. Hor, hartu dituzu, karamelua. Nahi ditut 3 geruzak hartu. Claro. Ez zaigu ondo atera ekipo. Hau ez probatu. Benetan, Alberto, pikante da hau. Ales, dana barazki zaporea dauka. Bada espada hori, eramangot taper baten inoesek ez probatzeko. Bai, nik ontxeko oso bate ekazten dut. Beraz, haure, martitzen gozua daukogu aurretik. Oso. Koko bolatxuak. Yep. Bueltan gara, beste gozo batekin.
beste postretxo batekin. Hau, postre baino, batzutan atalatzen dago postria, eta gero kafiakin olan gaietatxo batzuk, pastatxo batzuk, banik, honek koko bolak, holan atarako nitxon. Hau da, zuria postrerako, eta niria kafe osterako. Ondo. No, gogoakin geratu da. Hori da. Badauka gehiago. Bueno, kontako zuzen ingote ze oso errexabie. Nahaztuko ditugu arrautzak, koko birrindua, azukria, eingo ditugu bolatxuak, eta 15 minutu, 180 gradutara, erre. Eta listo! Ja? Hori da. 3 osagai bolatxuekin, era jozta. Siesta bota behar nuen esan, baina aukera daukat. Ingo ditugu arrautzak ondo irabiatu, hori supesan dozun moruan, zuritu, edo bikoiztu, eta orduan ingo ditugunak. Hau bai da, hori, nik uste dut, gaietatxoen artean eta klasiko handi bat, gainera, ikusi duzu, prestatzen errazak dira, orduan, komplikazio gehierik ez daukatenez, eta kokoa be, badean zerbait, jenteari orokorrean gustatzen zaiola, nigo horatzen ez, lehenko aldi ezuan kokoa januenean hori, ez da, nun izan zen, Mediterraneo aldean, kalean saltzen zituzten koko pusketak, koko pusketak eta kokoa. Eta hori ikusi nuen, ama erosi hori erosi, eta hartu nuen, esan, lehorra zegoen, zaporeik ez zeukan, da esan, zer disgustu hartu nuen. Bakitzu noiz hartu nuen nik lehenengo aldiz kokoa? Lehen egoten ziren palmerak, txokolatezkoak, eta gero kokoskoak. Eta gaur egun ere daude. Bai, gaur egun bai. Nik holan kokoa lehenengo aldiz proba nagoenean palmeran. Orduan nik esanen, zerako goxua. Nik ere, lehen aldiz palmeran, zenean aia palmerak gustatzen zitzaizkion kokoskoak, niri honena, txokolatezkoak eta berai. Baina hori, fruta lehen aldiz ikusi nuenean hemen frutua erolan, gaina hori, kraskatuta oskol zatiarekin da hori, hemen ez da, etzan ikusten. Zaila da ikusten. Eta guk orduan goratzen egin, nire gure izeko osabak, Madrilekoak etxeak zeukaten kalpen, eta batzutan udan kalpera jokaten ginen, eta antxe, aurreneko aldean, kalian ikusi nuen da, ikusi nuen da, kokoa, enekin zer zan aurrena, hori kokoa da. Eta gara, ni txipa zure bezala. Kokosko palmera, hau zoragarri hon bada. Oskola ez da jaten, gorra dao. Eta gero, ura bintzat, ez da, gero, egia esan ordutik ez da jandu. Lehorra, iruti zitzen oso lehorra. Ez jatzun esperientzia guztat. Ez zan guztat, ez. Koko urana bai, gero Ego Ameriketan egon izan garenean, txiloekin bidaien batean, koko ura bai erandut, eta hori bai dagoela ona. Momentutxu bat, hemen. Koko kontuak, eta jarraituz. Koko kontuak, bai. Hemen, 250 gramo koko birrindu. Bai. Eta 250 azukre. Oso ondo. Beraz, 3 arrautza. 250 eta 250. Kalkulua erresa, ikusten duzu errezetak ez dauka inungo komplikaziorik, eta komplikazioa ondixena da, baitxu, egun honetan, bisa ez dut eraztunik ekarriko, eraztunak ipini. Zazkinen gero hemen eskuak, eskuak ibili behar bai juzue, bai. Itxeko, beraz, beraz hori biltzen, naz? Zikin asko eratza, eta ni, bakit, hori gertatu zanun izan zain. Lanean tokin baten, aragi bolan nasketa egin, jende asko, eskolan baten ustut izan zela hor. Eraztun bat jauzi zela? Eraztunak barruan gertatzen. Bueno, urrezkoa izan bazan da, zuko egitzen bazinu, olako. Sorpresa! Oie, Garri, bueltatu, jazta, hain dugu, gustatu zaizu, oso ondo. Urrengoan, tokatzen bat ezabixau da, olako konproro horretako batera joen da, debitxu? Bai, hori da, ez jendea egiten duena, oine, gero, errege opila etorriko da, aste gutxi barru, eta jenteak zenbat egin dute, babajan. Onartu zazue. Haien mesedez. Jendia, nik hori ezagutu askotan hartu eta ez ezatearre, karo, gure txian iten da, ordaindu din bar da. Eta bapatien urte batean babarik ez da latara, eta beste urte batean babarik ez da, aiba. Guriek ez dakit, nik ordaintzia basan, ez jaten inportako, baina eski gure txian itzen da, gero, segu erregetan, elkartzen gara desente, itzen da bazkai osua fregau. Eta orduan beste arrazoi bat, babajateko. Nik nahi xaudot ordaintzia, Bueno, hementxe, eskuak. Hora itxigula, bolatxuak. Ikuntzen duzue, horia geratzen dela holan, apur bat auskorra, orduan hau itxastu inbida, azkenea arrautza dauka, kokuak bai, badauka bere koipia, orduan. Segitxuan, bolatxuak eta itxen die, hemen jarri dute kilore olioa, hola nahi, aputxo bat margotuta, ez itxasteko.
Bueno, kokoa esan, kokoa aipatuta eta denoi holan irudia oso ohikoa da, holako herrialde tropikale batek dago Hondartza, koko ero palmondoagan inguruan, jendea eguzkitan eroan ur gardenetan bainatzen, eta hori etortzen zaigu, eta kokolokoa, norbaiti etorriko zaio. Kokolokoa? Hori edari bat, ez da, ron zuriarekin da egiten dana, holako bat, ron ez negaina eta kokoa ero uste dara mala. Nik Malibu pina hartzen hauen, igual, gaztetxuan nintzenien. Bai, eta izan da? Koko likorea eta ananasukua. Hori gozoa gomar da, ez? Nik hor da, jente ikusten nuena, hau, Rona, likor berrota iruarekin hartzen zuena. Petxo. Bueno, hortzak gero, eskuila eramaten zuten garbitzeko, horiz, azukria. Nik baugat lagun bat, Denisen kuadriakoa da, Jime, alegia, eta berak hartzen dau, ondiokan, bere 32-33 urtekin. Hori hartzen du, kombinatu hori? Ez, 43 likorea, eta txokolate edaria. Kakao irabiatua. Hori hartzen da gainera holan, zapatu normal baten pentsa. Hortzen platanitoa behar zoikoa, mostoarekin, olako platanitoa? Nik hori ez sekulen. Platanitoa da gure garaiko oso tipikoa. Eta platanitoa zen, mostoa, ez da egite... Lugumba. Eta lugumba. Bueno, ura dagoen tokian, beste dana kanpora. Hori. Ze hona da ura. Gaina fresko. Eta, a ber, egun ematean estralurtarrak... Merke gaina. Baina, koko aipatuta, Hego Ameriketako hainbat kulturatan, uste zuten kokoa zala jainkoen janaria, eta bai, kokoaren buruak eta bai, egiten dituzte izango basa moduan estralurtarrenak ez, buruzoiak eta, bueno, nik hor, bitu nik uste dut hemendik kanpora bizitza zerbait egon behar dela, nik uste dut, unibertsoa behitu ze handia dan, eta egia da, bueno, hemen ibiltzen dira, zientzilariak eta seinaliak eta kanpora bialtzen, nik uste dut, inteligentzia, izango dela, baina bizitza eta inteligentea, eta ikusita zer dagoen ona, ez dira etortzen ona, esan dute. Horrek zentzua dauka. Bai, zentzua daukate hori da. Etortzen badia uragatik etorriko dira. Honek gutxi die, eta beti burrukan ibiltzen dira euren artien be, guri zein goskue. Aurkia katuko die beraien artean, eta gero jungo gara, lasaiago dagoenean hori asuntu. Bai, bueno, esan dakoa, honek koko bolak sartuko ditut 15 minutu 180 gradutara, eta labatik kanpo dauzenean, erakutziko zuet. Vengo. Txan! Holaxe, geratzen die, gure, koko boratxuak. Estralurtarrak etortzen bada dira, hause. Hori ez da gizu txisteo bada horrekin, ez? Zein. Estralurtarrak etortzen bada dira, zein gozenun? Bueno, kroketak eskaini. Mundu guztiari gustatzen zaizkio. Honekin berdina. Ona. Klasiko handi bat. Eskentzeko moduan dauz, Bai. Hau jaten baute, gero, igual, espazientziak ez dio berriz eta airean altzauko, pixuarekin hartuko zuten pixuarekin. Eramaten badago ebintzatez. Eta bixar? Bakizu zedan? Bihar astazkena. Nire urte betetzea, eta Albert Alizkorta gure zuzendariaren urte betetzea. Zerbe berez imerko diegu, ez? Tartatxo bat. Tarta bat imerri zo? Urte betetzea tarta bat. Bihar arte, agur.